sirviendo ya la del estribo. Ahorita ya no sé si tengo fe. Ahorita solamente ya les pido que toquen otra vez la que se fue. Agur, Salu, zuzendari, alaxe dio gaurko gara egunkariko orrialde nagusiak, gogora ezazue 25 urte atzera egin itxi eta gara sortu behar izan zutela. Baina orduko gertaerak adierazpen askatasunaren urraketa larria eta guztia eta da premisak oraindik ere pentsa nola irauten duen. Edo nola ere, gaur binetak ere adio esan nahi izan dio Javier Salutregiri eta alaxe dio bere ahotsean jarrita. Zoazte lasai eta hartu zerbait nire omenez. Bizitza ez da ez inoiz erraza eta egunotan heriotza dugu albiste. Javier Salutregiren eriotzarekin batera, Izaskun Rekalderen eriotzare izan dugulako albiste. Pantailak euskaraz ekimenaren lehendakaria eta bozeramailea. Jasotzen dela, hor emanaldiak bai gazteleraz edo gazteleraz azpilatzika emanak izango direla. Maite ditugunak bihotzean hartu eta segi aurrera. Bizitza eroa suertatzen baita batzutan, eta bide horretan, asteburu honetan, izango ditugun doinu eder horiek, eta akaso gogorrak ere bai. Urteak aurrera doaz, baina pentsa, doinu batzuk ez dira inoiz zaharkituko. Bilbon jaioa 1950ean. Kazetaria, presoia, ilusio askokoa, konbentzimenduetan trebea eta bizimodu ona zabaltzearen aldekoa. Bestea onartzen dut. Hitz zehatz horiekin aurkezten zuen bere burua, Javier Salutregi mentxakak, Twitterreko bere profilean bere burua, baina askoz gehiago izan zen, bere bizitza profesionala egin egunkariari lotuta egin baitzuen, eta bere aurpegirik karismatikoena izan zen. Era berean, Europan preso dagoen egunkari bateko zuzendari bakarra izan zen bere lanbidean aritu izanagatik. Horixe beraz, gaurko egunez ere, adio eguna izan da, eta gara egunkariak ere portada ekarri dio, Javier Salutregi mentxakari. Duela 25 urte, egin itxi zutenean, zuzendari, zuenari, eta urte luzez espetxean eduki zutenari. Están sirviendo ya la del estribo. Ahorita ya no sé si tengo fe. Ahorita solamente ya les pido que toquen otra vez la que se fue. Emanaldiak bai gazteleraz edo gazteleraz azpilatzika emanak izango direla, eta euskarari dagokionez ez da euskaraz ikusteko aukera bernaldetik ez da ezer jasotzen. Izaskun Rekalde zuen izena, pantailak euskaraz ekimenaren lehendakaria eta bozeramailea ikus dezakezuen bezalaxe. Iaz, zinemaldiaren atarian elkartaratze egin zuten eta euskarazko ikus entzunezkoen legearen beharra nabarmendu zuen baita, zinemetarako euskarazko lege bat bera ere. 55 urterekin zendu da eta galera handia izan da, edabideetan ere isla hori izan du,
baita sare sozialetan ere. Izaskun Rekaldek egindako ekarpena goraipatu du gainera, pantailak euskaraz ekimenak, Netflix euskaraz ekimenak eta oro har ikusentzunezkoetan pantailak azpidatziz ala bikoiztuta euskaraz izateko eskubidea gauzatzeko bidean gurutzatutako ordezkari eta eragile hainbatek. Esan da bezala, Izaskun Rekalderen heriotzak zer esan eman du sareetan eta hain zuzen ere berak utzitako bideo horri jarraipena emanez, pantailak euskarazek gaur bertan jakinarazi du. Laster estreinaldi berria izango dela zinemetan, akaso txikienentzako izango da animaziozkoa eta euskaraz. Superheroien familia. Enekien motor baimena zenuenik? Ez daukatetik. Bagoaz! Zainen garrantzitsua euskaraz bizi alizateko, zinemare euskaraz bizi eta ikusentzunezkoak begietatik zurrupatzen dugun guzti hori ere euskaraz irentsi edo kontsumitzeko aukera izateko. Euskaldunak superheroiak baikara batzutan eta kasu honetan superlehoiak. ¿Ficharos? Orduan etorri eta... Superleoida! Bere nortasuna isilpekoa da. Inork ez dakin orden benetan. Neu izan ezik, izan ere neure aita da. Eta hau, neu naiz, Edbik. Superleoiren lana batetik bestera igarotzen da eta ni horrengoa naiz. Superleoi berria naiz. Superleoi bat da, supertxigoa dirudit. Ez zara superheroia, Edbik. Norbait fidagarria aurkitu behar dut. Trebatu nazakzu? Noiz agintezke? Guztiok daukagu zerbait, benetan maite dugun zerbait. Bideojokoak! Zure superboterea aurkitu dugu. Superheroien familia. Enekien motor baimena zenuenik? Ez daukatetik. Bagoaz! Esku bat nahi dut. Emaidazu esku bat. Nahi nuke esku bat, Emaidazu. nahi nuke esku bat, Ni bai, zorioneku. nahi nuke esku bat, zorioneko bat, libre egin azan, askatu gabe. Amore eman ondoren, erruak erre baino lehen. Esku bat, bide seinale, tala batean, haizea alde. Azkako itzean, milaka hitz ditu, ziustatzen da, da zibur berritu. Bizikoz marra, amaigabekoa, nibai zorionekoa. Badakizue aktualitatearen jarraipenean atal hau serioena eta sakonena dela, ez da eta gutxiagorako. Azken orduak errepasa ditzagun Gipuzkoako Batzar Nagusietako lehendakaritza Euskal Herria Bilduri eskaini diote Euzko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek. Zer gertatuko ez ote da, 11 ikusteke algaude, hau benetan ikaragarria da, Euskal Herria Bilduk adostasuneko gobernu bat osatzeko deia egin zien guztiei, ezezkoa jaso eta orain trukean badirudi lehendakaritza eskaini diotela, baina gobernutik kanpo izango ote dau, EH Bilduk Maialen Iriarteko onartuko ote du ikusteke, bien bitartean Madrilen gobernu ordezkariak badagizu ezer esan duen, Euskal Herria Bilduk askoz ere gehiago egin duela Espainiarren alde, eskuin muturrak baino, etzen gauza zaila, baina tira, hori ere, titularra badugu gaur, baina goazen, badakizue Labastidako Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrendaburua nor den? Akaso ezaguna egingo zaizue
El motivo de mi dimisión es que los objetivos han cambiado. Inicialmente eran unos y ahora son los contrarios. Nosotros, la directriz que recibimos del Araba Buru Batzar ha sido la de no presentar candidatura en el Ayuntamiento de La Bastida. Como no estoy de acuerdo con ese planteamiento, lógicamente me hago a un lado y he presentado mi dimisión. Bueno, el sábado a la 1 del mediodía hay un pleno y bueno, todo está por ver y entonces saldremos de dudas y sabremos si realmente el Partido Popular se hace con la alcaldía o no. Ikusten duzuen bezalaxe, ETBko zuzendari izan zenak ETBen bertan egin dituen adierazpen hauetan, zabalik utzi du abanikoa, larunbatean zer gertatuko ote da, Gasteizko pleno ordu batean da, Labastidakoa beste ordu batean, gobernagarritasuneko akordioa erdietsiko ote dute Euzko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak izugarrizko aniztasuna daukagula, ezin dugu uka, eta azken lerroburu bomba hauetako bat, ez da ez gure eskuko ikurrina izango, baina kasik Turrak Euskal Herria zeharkatzen duen egun horietan, ikurrina bat eskuratzeko aukera izango duzue, besteak beste, Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltel bezalako enpresa privatizatuen babesarekin. Gauza konela, turra egingo, ez da egingo dela zalantzarik ez da, baina bolondresekin, suhiltzaileekin, ertzainek haserre segitzen dute, asindikalek, sindikalizatuek, ertzaintza sufritzen dutenek ere haserre segitzen dute, hemen haserre dago mundu guztia, eta gaur parlamentuan elkartu dira, beste behin ere, segurtasun saileko buru Erkorekaren dimisioa eskatuz. Eta mobilizazio hauek beti zeresan ematen dutenez, Iñaki Iriondo kazetariari sare sozialetan Twitterren ikusi diogun bezalaxe, tranbia 2 orduz eten da gainera, noiz gertatzen ote dira halako etenak mobilizazio bat tarteko, akaso Gasteizen ez da oso ohikoa izango, erdigunean gertatzen delako, baina esiaren inguruan hainbat protestalari izatea ezohikoa da, ohikoa da, sare sozialetan eztabaida izan da horrekin, hemeroteka harakatu duguk, baina eta aurkitu dugu, ez dela ez parlamentua inguratzen duten aurreneko aldia, ertzainak izan dira gaur, baina Euskal Errepublika zaleek ere, orain ez asko, Euskadiko ganbera hori, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako ganbera inguratu zuten. Eta Nafarroan, geroa baik txibiteren mai horretan ez du eseri nahi izan, lehentasunezko bazki izango ote dira, ikusteke hau guztia edonola ere Iruña Astitzekin batera aztertu behar dugu, bai, ala bai. Eta aurreneko galdera hasteko eta behin betaurreko horiek zer dela eta panorama iluna ikusten duzuelako, ala San Ferminetako gau pasarako prestatzen hasiak zaretelako? Bueno, betaurreko hauekin ilun ikusi daiteke ez eguzkietakoak direlako agian gainean dituen edo duen kaka guztiaren gatik. San Ferminetako... Bai? Beste modelo bat? Badugu. Gauza guztien dako, badugu. Urte osokoa eta gero San Ferminetako gauza, baina nahi baldin baduzu hau datorren
astean mintzatuko gara, zeia kasi-kasi, San Ferminak ere hor ditugu, baina gaurkoan badugu zertaz hitz egin, eta Bai, hori bera galdetu nahi nizun, ze nola uler genezake akaso hizkuntza gertuago batean, batetik, ustez, boterea daukana, Txibite Anderea dugu, baina Usue Barkos aurrez aurre du, haure lehendakari izandakoa eta edozein modutara ez dena eseriko, ohorezko aulkirik ez baldin badu, zer gehiago. Euskal Herria bildu, badirudi guztiek izan dutela bere lagun, baina parranda konkretuetarako bakarrik, ezta? Egun orakoan badaz-bada, ea gaizki esaka hasiko ote zaizkien. Nola ikusten duzu? Ze betaurreko tokatzen dira honetarako? Betaurrekoak ezakit, kontua da, atzo gauean, lokartzekotan nengoela eta esaten nuen. A ber, nola azaldu daiteke, osea, mundu guztiak ulertzeko, ze montre gertatzen ari den Nafarroko gobernuan. Bueno, edo etorkizunekoan edo izan daiteken. Eta esan nuen, eski, honek badu eskola bateko patioaren antza. Hor daukagu, pues, Esparza eta UPN, ze besteak ja dira estremoa, goazen geratzera Esparza eta UPN-erekin, dela bere aitak dirua du eta uste du edo zer lortu dezakeela horregatik, baina hortxe dago, ez? Pues, hor, bere sekitoarekin, eta jazta. Gero daude, klase batekoak, ez? Pues, irugarren D barkatuz, ez? Ez dago Euskal abecedarian, orduan? Irugarren D. EH Bildu, ez? Direla guaiak, baina hortxe daude, eta batzutan, pues, zuk esan duzun bezala, parranda elkarrekin egin dezakete, eta gero daude, pues, klase bateko, ez? 3Ako popoak, ze, claro, 3A da lehenengoa. Eta hor, egongo litzateke Txibite nahi duela izan klaseko eta eskola kontseiluko ikasle ordezkaria, eta, claro, hortxe daude ere, bere klaseko edo kurtso osoan popoaren lagun onenak izan nahi dutenak, hau da, geroa bai, eta Usue Barkos, baina, claro, hemen ze pasatzen da, hauek popoaren lagun onenak izan nahi dutenak ere, beste klaseko 3Dko hoiekin, EH Bildurekin, badakizue, kanpoan gurasoak elkartu egiten dira, oporretan elkarrekin joaten dira, ja adina dutenean, nerabeak direnean elkarren artean parrandaren batera elkarrekin doaz, baina, klaro, popoaren lagunak izan nahi dute, ez? Hor ikasle kontseiluan egon nahi dute, eta hori, eta bueno, gero badaude popoekin jolastu behar dutenak eurak gutxi direlako, ez? Eta agian, pues, saskibaloiko partidu bat ezin dute jokatu, hasteko agian popuak edo beste klasekoak edo dirua dutenek okupatua dutelako zelaia, baina gainera ez da hiruren aurkako partidu bat egiteko aina. Eta horre izango zen, pues, zurekin Nafarroa, eta hortxe dago koska. Koska galanta, eta ikusi duzuen bezalaxe, jeroglifikoa ere bai. Ustez, irudikatu dugu eskola publiko Nafar euskaldun bat, ezta? Eta bertan, maila ezberdinetakoak, aberaskumeak, aberats euskaldunagoak, tira, privilegio ezberdinak jokoan, ikusteke, edo nola ere, Txibitek zer erabakiko ote duen eta Txibitek erabakiko ote duen besteak beste. Edo nola ere, Nafarroa eta Iruñea batera aztertu behar ditugu, horretan zalantzarik ez dugu, lankidi eskatuko diogu. Aitzakia gisa, Koldo Martinezi buruz hitz egin beharko dugulako besteak beste. Koldo Martinez eta bere WhatsAppa, hau Iruñe hainbatetan aipatu dugu, baina benetan kanpainako une gogoangarrietako bat izan da, zalantzari gabe. Escríbeme un WhatsApp. Este es mi número. Irakurri nahi zaitut eta elkarri entzun eta pentsatzen duzunaz hitz egin. No tengas vergüenza, Eta galdera da, Koldo Martinezen WhatsAppak zutan segituko du? Zua izan du inoiz? Txil mafiakoek idatzi diote azkenik, berarekin Joseba Tapiak bezalaxe bertsioren bat egiteko. Koldo Martinezek zerbait erabaki dezake, ala bere burua aurkeztu hirugarren bide gisa. Asironek esan du ez da? Ondo ulertu baldin badut. Ez, baina, bueno, utziko didazue, honetaz hitz egiteko jarri behar dut nire koroa, ze gogoratu ezagun, nire hautagaitza. Nafarroko herriko buruzagi 5.0 delako, Iruña Astitz, Arkakuso.
indarrean dagoela, baina ez dakit Koldoren WhatsAppa sutan jarraituko duen, nirea ez. Ez da Twitterreko, Instagrameko, TikTokeko, Twitcheko, DM-ak, hau da, mezu pribatuak, zero, a ber. Mesedez, ez esan, hirugarren bidea, a ber, hirugarren bidea. Hirugarren bidea, matematiketan 27 zinegotzitatik 3 dauzka geroa baik Iruñean, alde handiz, hasiron aurretik, baina sakrifikatzeko prest. Edo nola ere, hau benetan gerta daiteke, estenatoki hau aintzat hartzekoa da. Zakit, koru horrek ematen dizu alako argiztapenik? Argiztapenik ezakit, baina azken ordukoek edo gaurko egunean zehar gertatu direnek, akaso bai eta hor argi geratu da, esan duzun bezala, Seironek hirugarren bideari ez esan diola. Azkenean, hasieratik erranduten moduan, aukera bozkatuenaren aldeko apustua egingo dutela aipatu zuten, eta horretan berretsi izan dira egin dituzten prentsaurreko eta interbentzioetan, ez? Prentsan hala entzun ditugu, hala irakurri ditugu, eta ikusi beharko da azkenean zer gertatzen den asteburu honetan, baina dirudienez UPNek jarraituko luke aginduan, Ibarrola alkate izango ote dugu, hori ikusi beharko dugu, baina nik ja ezakit maleta prestatzen hasi edo zer. Akaso eskuinak berriz ere, Nafarroako gobernua eta Iruñeko udala eskuratuta, matematika horiek errazago egiteko aukera ere izan dezakete, 4 urte barru, baina 4 urte luze izan daitezken horiek. Iruñe, zer gehiago daukagu kontatzeko? Nafarroak askorako ematen duelako, San Ferminak gertu ditugu, ekainan bizi gara, uztaila aurretik, zer gehiago dugu kontatzeko? Bueno, dakizun bezala ekainaren 28 arrotasunaren eguna da, eta hilabete hau egon ohi da, ekimenez antolatuta, eta tartean hemen baditugu Nafarroako ekainaren 28ko plataformak antolatutako egitarau kristonoparoa, eta kontua da, aurrekoan berrian irakurri eta Euskal Herria Irratian entzun ahal izan genuen Ana Jaka idazlea, izan ere, antolatutako egitarau paro horren barruan badago narrazio erotikoen inguruko tailer bat, non antza denez udalak, Iruñeko udalak, Enrique Maia eta UPN, orain arte Navarra Suma horren sigla hoien barruan agintean dagoen udalak ez omen du tailerra hau diruz lagundu. Eta egia da, idazleak aipatzen duenaren arabera, ez dutela udaletik, zer ofiziala jaso zergatikan zentsuratzen den, ez? Ze azkenean berak, Ana Jakak berak aipatzen du, hainbat hitz eta hainbat termino nolabait armairu barrura sartzen ari den, eta sartzen ari doa gutxinaka Iruñeko udal honek LGTBI mugimenduaren eta feminismoaren zer ikusia duten terminoekin bereziki. Bai, beti jakin izan da, ofizialki gainera, Navarra Suma bezalako eskuineko alderdi bat ez dela izan, ez bereziki, gay, les, trans mugimenduaren lagun eta euskalduntzalen lagun ere ez. Horregatik ez dute itzuliko ez da, Navarra Suma, Nafarroak gay horretara, txiste super txarra. Hogei ondoren, Iruñe ekainan gaude, baina eskailera batetik bestera, uztailari begira jarri behar dugu, txupinazua, ezakegun hori izango den alkate, osasunak Europan ere ez dute batzuk gogoko, ikusteke, Florentinok bota barko dute du txupinazua pasa honetan. Tira, eskalerika hori, guazen ikustera irudi batzuk, hortzak zorrozten hasteko. Dale, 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 dale.
gutxiago falta dela, Iruñe, baina nik uste urte osoan zehar ospatzen dituzula Sanferminak eskalerika ez baldin bada, erraldoien ensaio edo ez dakit, udal bandaren ariketak, kale jirakeren saiatu beharra, peinak ere, ez? Karta pisutxu guzti horiek ere, nolabait gierrak ere atondu behar direlako. Sanferminen atari honetan ezin dugu aspertu. Eztabaida non dago? Zezenketekin ze montre pasako da, zein txutxu-mutxuak edo bintzate buru ustak zeintzuk dira. Ze euskaldunak bestela ezakegu ezakit bizitzen parranda bera ere, ez da gauza bera, ez badago eztabaida sakonik. Noski. Aspalditik ematen den eztabaida bat da, ez? Zezenketen aurkako plataformek eta sarek mai gaineratzen dutena, ez? Azkenean, Iruñean eskuinak beti izan da Sanferminak berdin zezenak. Eta nahi ala ez parte bat dira, baina ez dira Sanferminak, zezenak ez dira Sanferminak, handikat gauza askoz gehiago daude. Baina egia da, zezenak parte bat direla, momentuz, ez, baditugu entzierroak, entzierrilloak gauean, eta gero zezenketa bera. Bueno, hori dela eta Iruñerriko zezenketarik ez sareak datorren ekainaren 24ean, larun bata, eguerdiko 12etan elkarretaratzea deitu du Iruñeko udaletxean, pixkat, ez eztabaida oraindikan areagotzeko eta nolabaiteko elkarretaratzea egiteko, ez, eta esateko. Ez Sanfermin batzuk nahi ditugu, baina zezenketarik edo zezenik gabekoak. Baina, esan dudan bezala, Sanferminak zezenak baino gehiago dira, osea, egia da zezenketetara geroz eta jende gutxiago ez, peinetako jende gutxiago duala, sarrera asko geratzen direla saldu gabe, eta nik uste dut hor klabea dela ordu horietan, zezenketa irauten duen ordu horietan, 6-etatik 9 doan ordu horietan, egitara oparoa egotea. Adibidez, pilotara joaten garenak geroz eta gehiago gara, ez? Agortzen dira segituan sarrerak, eta orain eramaten dena eguneko parranda da, ze gainontzeko urtean zehar badago gaueko parranda. Sanferminak eguneko festa direla, hori ondo aintzat hartzeko kontua bada, eta egun guzti horiek irauteko ere, tradiziozko otordu horiek mantentzea ere bai. Ikusteke zezen plazak ea nola resignifikatu daitezken, ezta? Pixka bat kontzeptu hori ere modan dagoen honetan, akaso nork jetxi beharko luken, ondar gainera, eta zezen plazako giro herrikoi hori, eguzkitan egoten den giro herrikoi horrek ere, zer nolako alternatibak izan ditzaken, aberaskumen gotorleku ez izateko zezen plaza publiko horiek ahaztu ez dezagun. Iruña Astitz, motorrak berotzen, oraindik ere tarte bat geratzen zaigu, uztailaren 6 horretarako, bukatzeko, ohiko galdera dugu, baina garrantzitsua da. Sorioneku, Zara, alaxe datoz egunak, ala sentitzen duzu? Beti, gogoratu, zeharraroa, zorionik gabe Nafarroa, eta irribarrerik gabe, Arkakusoa edo Iruñe. Hori da, placer bat. Beste behin ere, laster batean hemen daizetugu, kolpez kolpe antenatik aten analisi tarte honetan, ez ezazue ahaztu. Analisia ikuspegi edo betaurreko azido batzuetatik ere interesgarri izan daitekeelako eta buruari eragiteko informazio eta tresnak eskaini. Plazer bat, datorren astean gehiago.